Arrankudiaga Zoioko udalak lehenengo aldiz antolatu du aurten Euskal Astea. Euskaraz bizi nahi dut lelopean, egitarau oparoa eskaini diote herritarrei. Ekainaren 2an eman zitzaion amaiera Euskal Asteari, egun osoko jaiegun batekin. Bakenetan asmoa, pixka bat aldatzeko kultura egitarauak eta erabaki genuen zertatu behin egitea, eta eredu hartu genuen beste herrietako Euskal Asteak, eta azkenan ideia hona edutu zitzaigun eta zen da... Egitarauan gauza pila bat antolatu dituzu, ez? Hainbat hitzaldi eta... Hitzaldi pare bat egon dira, bata Euskarari buruzkoa, bestea iturralde arbitroarekin, gero ipuin kontalariak, kontzertuak, Euskaraz bizitzeko aldarrikapena orduan, aste honetan? Bai, aste honetan eta bada hemendik aurrera baita. Orain tokaitzen zaiguna berez, da kantatzea bertsoa, ea saioa ateratzen den, postrea bezain gozoa. Naiz eta inglesez azaltzeko ez genuken monkia. Uste dut zuk irakurri duzun hitza dula bankia.